Urtean nintuan urratzak bai, horrek famatu indizu, ez da umen artian behintzat, ez da? Guazenen, ez da? Bai, nire lehenengo lan profesionala da telebistan aktore bezala, Euskal Herri mailan esaterako, ez dute aurretik ez duen ezer ere horrelako egin ez, bai labur betrairen bat, edalako gauzak egin ditut, baina holan fikzio arloan, lehenengo lan potentea izan da, eta bai potentea. Zemuz moldatua, zemuz izan de, gerreza izan alde berta sartzia, badak ikastin batzuk pasatzea tokatu zaizula, ez da iristeko berta, ez da? Bat baino gehiago, eta urtero badago kastina, eta nik egin ditut kastina ikotxo urte askotan zehar. Ez nintzen lehenengoan sartu, eta saiatu nintzen bai bat alditan, eta ez da erraza, Zu jarraitzen zenun guazen txikiago zinanean, gustatzen zitzaizun, zu nahi zenun bertan egon, edo nolatan zehatikan juntzinean kastinetan, nahi zenun edo zerbaina zen unin. Bai, sartu nintzen, nire intentzioa zen hortan ibiltzea, badelako gaur egun Euskal Herri mailan dagoen telesaik, nola esan, arrakastatxuena. Hori. Eta, hori, nire intentzioa hori zen, ez? Baina, bai, guazenen zalea banintzen pelikulan, atera zenen berigunean jaudela asko, eta lehenengo telesaietako lehenengo atalak bai ikusten dituen, baina, gero hortik aurrera galdu nuen pixkate hori, bai. Gero bueltatu nintzen, ikastinak direla medio, eta, ibili nintzela... Zer muzko urtia pasa ezu, horrek esaten udarak gogorrak izaten dira grabaketa horiek, ez da? Kontatu digunez, Badira, ze dira, uda osoan zea... Intentsua, ez da? Bai, pila bat ordu, sartu behar, gidoiak ikasi egun batetik bestera, baita ere, askotan ezakizu horrengo egunean zer egingo duzun, eguraldia dago, ezakizu eguraldia ona edo txarra izango baden, hainbat gauza daude. Eta koreografiak, dantzan, nik danak ikasi dute, oskonduza, kompoza, nanaz eskindik, zea. Jo miren artean ningo jo nahi bat. Bale, eta bai hori, oso goizan altxatu, gero etxera itzuli nahiko berandu, baina, azkenen lagunekin zaude, familia ederra sortze duzu, haiekin ere, lagunak dira, bai telesaian fikzioan eta gero realitaten ere, eta nik esate beti, basakabi ez dela bakarrik fikzioko udalekua, baizik eta errealitaten basakabi gure arteko harreman polita da, eta mantentzen dugu gaur egun. Niri gustatzen zait antzestea, eta antzerki munduan ibilia naiz ere, eta magiarekin ere lotura zuzena izan dut txikitatik. Orduan hasi nintzen, adibidez txirugaren mailan ez, eta kasualidadez ez, ikusten telebistan, bai beti kultura sustatzailea izan naiz, eta kontsumitzailea ere, eta gurasok ere izan ditut ez, pixka kontsumitzaile, eta joan naiz, kaleko ikusizunak ikustera, eta halakoak ez da. Eta noen imaginatzen nire burua, mago bezala, edo ikusten nuen bai antzerki munduan, edo showaren munduan, zirkuan. Zaiaek ogibide bezala ikustia, ez da? Bai, eta azkenean, ikusi nuen batean, zegoela, magia, internet eta ordenagailuz ikasteko modua, eta hortik hasi nintzen gauzak ikusten. Truko danak kontatzeizkile? Truko danak esateizkile interneten da hola? Neurri batean bai, eta hortik aurrera zailagoa da. Ireka guzi marek, ez da? Badakit daudela gainea emagun eskolak, kursuak, dala zerbait, igual hemen ez dala inezaguna, baina atzerrian daleko batzutan oso... ospea handia eta indarra handia dakala, ez da? Bai. Zein behardek, honekin, a ber. Lehenengo eta behin, ireki. Ireki? Nik, irekiko bai. Barruan kartak daude, beraz hartu, eta nahastu. Lehenengo eta behin nahastu. Bat beti dantzan. Bai, beti. A ber, venga, listo, Denek atea ditugu, Vale, bagoaz. Piskat, berriak daude, beraz... Berriak eramaten ditugu beti, lekuetan? Saiatzen naiz, bai, horrela irrista iteko beto. Irrista ondo iteko. Bai. Zemu zain naiz? Zemat arte? Ni baino beto ite dezu. Bai, zea. Honekin egingo duguna da, bat aukeratu. Orduan pixka gehiago egingo dugu. Bai. Eta metiko hartu karta bat, nahi dezuna. Vale, hau barroak. Karta bat. Apolito. Ikusi aldet? Bai, ikusi. Gogoratu, baita ere. Eta ingo duguna da, nire eskuan jarri. Eta da, bakarrik pixuarekin, pixkaia. Txantxetan nahi ez. Hori zaila. Izaiteke bai, gaur ez dugu aurrekin. Bakarrik erditik sartuko dugu. Metik ongi, bai? Eta zer da hemen duguna, beste elementu bat dugu, hemen txelgoan, metik ere zatituko dugu. Kenduko jata bat mendikan, eta hola adiongo naukirekin, bale? Bakarrik nahazten ari. Eta hori listo, bale, bota. Orduan, galduko dugu, metik, eta pixkat ere,
hemendik, moztu, bai? Eta jarri. Orduan, zer da hau? Hau da auto bat, bai? Hau da auto bat, hemendik, bai? Errepidean, aurrera eta atzera egiten duen. Orduan, atzamarrak gainean jarri mesedez, eta egingo duguna da azaldu zer egiten duen kotxe honek, bai? 3 martxa ditu, bai? Lehenengoa. Aurrera egin, pixkanaka, hori lehenengoa aurrera. Gero, atzera, 2. martxa, eta geldi, hori da 3. geldi. Bale, orduan, bat aurrera. P, stop, no P. Hori da, automatikoa da. Ados, automatikoa, bale. Zer egingo dugu? Aurrera, atzera eta... Lehenengo eta behin, tengo ditugu... 3 txontxorra. 3 multzo. 3 multzo, ados. Bai, orduan, kotxak zer egingo du? Kotxe etorriko da eta galdituko da nahi duen lekuan. Bea! Bai. Baina lehenengo, jarri, berriz ere, eta nahi duzunean pixkanaka aurrera goaz. Ea zer esaten digun gaur kotxeak, ze beraren magoa da. Hor? Hau orduan, ez da? Bale, utzi berriz. Ederki. Bagoaz orduan, hemen zerbait dago orduan. Nire karta horren berdik? Ez dakit kotxek esan barko du, ez da? Orduan, jarriko dugu. Hortik adibidez. Beste 3 txontxorra. Beste 3, bai? Lehen hemen egin du, ez dakit nik. Bagoaz orduan, aurrera. Hor berriz. Bai. Baina pixka gutxi, ez dakit, seguro ez daude? Ja, igual, beste martxa, zepasek... Bi hartuko ditugu, zailago jarriko dioguta. Bai. Bai. Jarriko diogu pixkat ere, hortik. Egingo dugu beste 3. Lehen onarte torri azta. Bai. Asko da, Bai. Zakinik saiatuko gara orain txe... Jutean horreaino. Venga, bagoaz. Nahi duzunean, bagoaz. Ematik eskurrenuak intziakela. Listo, onarteaz orain? Ez, Hemen orduan? Bai. Zailago jarri beharko diogu orduan. Ea pa, hemetik doaz. Ez dituk aukera. Ja. Nik aukeratu kotxeak asmatu behartik beak, Bale, orduan, ea zer gertatzen dena orain hemen. Bai. Doiz egiteke hemen egotea, Bai. Bale, mugituko ditugu pixkat. Nahi duzunean, orain, etorri. Etorri bekabuz? Bai. Niau, horreaino. Hor, badaki hor dagoela, Seki. Bi karta, Bueno, lehenengo aldiz, esango dugu zure karta lehenengo aldiz. Bai. Ni botengo ja? Bihotzak ituan, 6-kua. 6-kua? Bai. Bueno, bagoa zeitera, Ea ba, gelditu egin behar da. Bale? Orduan, adibidez. Hau ikusiko du, horri? Entzun? Ea, zer digun. Entzun du? Ez dakit, Ez dakit. Igual bestean? A ver. Bestean? Ez dakit. Bueno, egingo duguna da urrengoa. Bai? Jarriko ditugu, adibidez honetan, ea gelditzen baden, bagoaz. Aurrera. Gelditu da? Bai. Bai? Ez da posible. Bai? Ez igual kartak intxokin dulako? Egin. Bestean jarraitzen du? Honen jarraitutek? Orduan hau da, ez da? Dio... Hau diamantezkoa da. Bai. Antzekoa. Zerbait batzekien. Seia bai. Baina bestea kasualidadea seia izata... Ai, ez dakinek, Jakin du? Ea ba, buelta eman eta baita ere kamerari erakutsi. Amarekin hori zego. Ea labarak. Hortxe lezo. Iaizi bihurri. Kotxeak, Jakin du kotxeak. Iaizi bihurri, meno zenba seiko zeudek hemen. Dana seiko egaldia. Dana seiko denak ezberdinak ez. Aila, betxe. Beneztako... Iaizi bihurri ja. Artista utzaiz. Me katxiz la mar.